Ba, hemen gaude. Gaizka Izagirri, arratsaldeon. Arratsaldeon, Olaia. Bueno, badakit hemen crossoverren Gaizka Izagirre deitzen zaituztela. Bai. Karo, oraindik ezakite kontu hori. Ez. Baina, bueno, Ez, igual ez. jendeari esan, nortzara? Gaizka Izagirri naiz. Gaizka Izagirri. Baina esplikazioa ez dut emango orain hemen, Ez, baina. Bueno, Gaizka Izagirri dela. Gero aipatuko interesail batean igual azaldu dezaket. Vale, oso ondo. Wow! Eider, sabez, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon. Ibaizabal, arratsaldeon? Arratzaldean. Ze momentutan hau? Bai. Nola gertatzen ari dena, ze, bueno, bai pasa Euskadi Irratian entzuten ari zaretenok, esango duzue, baina non daude, ze Lierni Bargutxi egon da orain arte aurkezten, kontua da, zer ikusi tertulia ari garela, Donostiko erdigunetik egiten, hemen Koldo Mitxelena kulturetxean gaude, crossover jaialdian, momentuz daude 1000 pertsona. Baina, milearako lekua badago, zan nahi dut. Arratsaldeko 6 arte hemen egongo gara, orduan, etorri zaitezte, borrakarako prest? Baina, kontua da. Osa, zenbatetaraino nahi ez dute sufritu. Osa, mingarria nahi ez dute izatea, osa, polik, osa, zen nahi ez nola. Ez, bueno, Bueno, kontua da, ze esplikatu. potxolo, gaizka. Claro, gu, astero gaude honekin. Ze potxolo. Zer ditu diazu? Mingarria zuk guri. Ze potxolo. Ze potxolo, bai. Gustatu Ez que uste dugu irabazi ingo da, bela. Horakoak esan da ze potxolo esatea gustatzen zait. Uste oso irabaz, ez, baina zure... Ez, historiako 5 telesail ezinbestekoak. Hori da, munduko telesail guztiak desagertuko balira, 5 telesail bakarrik salbatuko genituzke, orduan zuen ikusentzunezkoen mundu horretan 5 telesail bakarrik geratuko dira. Eta horiek ikusiko dituzue. Gainerakoak ez dira inoiz existitu, ezin duzue horriei buruz hitz egin, eta gure artean eztabaidatu beharko dugu, zuen iritzia ere jakin nahi dugu momenturen batean ekarpenen bat egin nahi baduzue, baina ez gehiegi. Segun zer esaten dute. Bai. Osa, nerea bermatzeko baldin bada, nerea berresteko baldin bada, aurrera, bestela. Nik uste hemen jende inteligentea dagoela, orduan. Bai. Osa, nik uste badakit, Osa, nerea berresteko nuke. Vale. Zer iruditzen zaiz? Bueno, azteko, asko kostatu zaizu ez zerrenda egitea? Gustako esaten esatia, bai, argudioak idatzi puntuz puntu, papel fiziko batek arre. Notak, neuke begiratzeko eta argudiatzeko zaitzik, baina, bueno, atzo lotaratzean pentsane bazan eta hemen ator. Gerria moteko prest. Atzo gauen aukeratu zen dituen bostak? Bai, lotaratzean. Logeratu bitartean, zena, mega. Baina orduan ez diren garrantzitsuak zuretzat. Atzo momentu batean aukeratu baldin bazen dituen? Ibai, argudio bat doko zure hortan, Ez, pentsamentu logikoa eta arrazunea erabili neban. Eta bakitz, kontrara, zuek, erabili zuen kriterizua dela, eske asko gustatzen da serize hau. Nik ez, ni nago zerbitzu publikoa eskaintzen natorrena. Agian gu ere. Bale. Bueno, zerbitzu, bale. Zure argudia izango da zerbitzu publikoa egitera esatu zela. Bale. Eider, zure argudia zein da? A ber, nik osatu nun zerrenda, asteburun pentsatzen hori nintzen, eta osatu nunen zerrenda esan hona, ez ditut jarri behar oso obiok diena. Eta telesail desberdin batzuk ekartzen, tertulian aipatu ditutenaz gain. Orduan, ez dakit espero dituzuen, lehen irakurri ez zerrenda honea etorri horretik, ez dakit ez da zeba jarretuten batzuk, baina nik defendatuko ditut. Osea, prest nago. Bale, orduan galtzeko prest daude. Ez, batzukin ez. Batzukin... Zenbat dira zure marragorria? Nik esango nuke, 3 irabaztea noa. 3 irabaztea zuk, Ibai? Bat seguru. Bat seguru. Ez, 2 seguru. 2 seguru. Bai, 2 sartu ingo dira. 2 gehiru 5. Osa, irabaztea edo galtzea hemen zer da? Segun eta zenbat telesai sartzen ditugun zerrenda horretan, ez? Osa, bat sartzen badago da frakaso absolutua. Bale, orduan, osa, 3tik bera nahiko gaizki. Bale. Osa, 3 baino gutxiago sartzen baitu. Zenbat demora da beramazu zerrenda hau egiten? Jakin nuenetik gauza gola, ez dakit, 2 aste. Bueno, zerrendak egiten bizitza dena. Bueno, nik zerrendak egiten bizi naiz, osa, nik arna sartu eta gero zerrendak egin. Ite ditut pixkat, txandakatu egiten dut guzti hori. Eta aitortuko izut igual, jarri nituela zira batean, gero nintzen bat gora bestea gera, filtroa, orduan behar. A ber, irizpide nagusia niretzat egia da ezinbesteko telesaia diala, ez diela telesai onenak. Osa, niretzako bai dia oso onak, 5 ezinbestekoak. Badaude, kanpoan utzi ditudan beste 3 olau, agian hauetako batzuk baino hobeak iruditzen zaizkidanak, baina iruditzen zait pixkat, Ibaik esan duen ari da, zerbitzu publikoa eskaintzearen ari da, munduan 5 telesail bakarrik gelditzen baldin badia, eta baina eta berriz ikusi behar baldin baitugu telesail horiek, adibidez, aurreratukoet, The Wire ez desartu, nahiz eta iruditzen zaidat historiako telesail onenetarikoa. Baina iruditzen zait, mundu osoak kontsumitzeko telesail mota bat agian ez dela. Orduan, nahi naiz pentsatzen hemen publikoan ere. Ja, hemen dauden 5.000 pertsona.
Piskat anistasuna diot, protagonista jakin bat, edo genero bat, edo, osea, bosteak izatea piskat, bueno, denetik. Baina horrek ez du balio, zer? Bai, denak. Gaizka eta zerrenda, gaizka eta kriterioa, Hori da, bueno, gaizka eta filtroak. Eta zure olaia? nire ikustatu zait pila bat. Nire irizpidea izan da, benetan nik behin eta berriz ikusiko nituzken telesailak izatea. Bai. Hontan bat nator Gaizkarekin egia da, badaudela telesail batzuk, behar bada asko gustatu zaizkidanak, baina listo, ikusi nituen eta berriro ikustea eta ez zaizki... gaur ikusiko. Orduan, bueno, posten naiz zure zerrendan ez dagoelako. Begira, Maialenek, tertulia honetako gidoilariak, hauxe idatzi dit. Azken momentura arte idatzi duzula zuk, ez duzula inoiz egiten hori, zuk normalean, nik uste honekin jazten da borroka. Gaizkak eta biok telesail batean egin dugu bat. Bakarrik? Bakarrean. Ba, nik espero nuen olaia zurekin hirutan edo. Nik ere bai. Nik espero neban Eiderrek eta biok batean, eta Ibai, zuk inorekin ez duzuko entzitu. Hori espero nuen. Nik beste. Baina hori borroka jarretzen. Eta horreia, zuk eta nik bat egunen Gaizkak ere bat indortan. Osea, hau da, eiderretan. Ematen digu. Bai. Hemen, Ez nire sinistu. Breaking Bad munduan sartzen gara. Bai. Breaking Bad munduan sartzen gara. Ja, baina gaizkak ezeban sartu zerrendan jakinik zeuk ekarriko zenura. Ezta? Ez dakit. Ez que, Eider, zu aurreko tertulian zeinen egon. Ez. Baina honek estratega oso ona dira. Claro, gatoz gu gure 24 urtiak, 24, zabota. Jazta, hasi da adinaren kontuarekin. Gatoz, Gara, pipiolo, zaharrak, ondino bizitzeak ez gaitxu eman egurrik. Bai, Zatozek izton estrategizaz. bale. Baina, bueno. Venga, ziko gara? Bai. Bai. Nork hasi nahi du bere zerrenda osatzen. Ze bostuko, osea, zine egiten dezue? Hemen idatzia dago. Bale. Osa, hemen, Claro, Zuk idatzita dauzkazu hauen nik ez, aukerak. Maialenek bidali, Maialenek Ez, inprimatu claro. ditu, bai, hemen ditut bostak. Nik ez ditut ikusi oraindik. Baina hemen daude. Orduan nik jakingo dut, benetan egia da. Tramparik ezen dain. Osa, ezin daldatu. Hemen dagoena ezin daldatu. Lasai. Bai. Nork hasi nahi du? Eider hasiko da. Venga, gaztena. Vale. Venga, bale, a ber. Etxe bai zer esan baitut izenak, edo argudiatik marritut baita ere. Dena. Dena batea, Bai, ez? bost, zergatik Dena bost zera. hauek. Bale, a ber, lehenengo, bueno, Breaking Badekin hasiko naiz. Breaking Bad aukeratu dut, eta banekin olaiakin koinzituko nula, eta zalantzan aukenea Gaizkak ere hori aukeratuko zuen, baina ikusi edia ez, osea, gero arazo bat aukio arreu. Bueno, Breaking Bad aukeratu dut, iruditzen zaitelako, nik aurten ikusi dut seria, telesaile, eta ezakizten bat temporada dauzken. Sei demoraldia dauzke. Eta nahi 6 demoraldiko telesail bat astea hasieratik, kristona kostatzen zait. Eta Breaking Badekin aldiz, oso errez ikusi dut telesail hau, iruditzen zait uste dut oso ideia nahiko berritzailea dela, ez? Jorratzen ditun gaiak eta beste perspektiba berritzaile batetik jorratzen ditula. Eta iruditzen zait oso telesail ona dela, ondo inda dagoela, historiak harrapatzen zaitula, eta merezi dugula zer honetan egotea. Vale. Noski. Hala ez? Bueno. Eske flipatzen nahi naiz. Bai, Osa, flipatzen nahi naiz. Estrategiak aipatu ditu Ibaik, ez? Bale, gero, entzungo ditugu. Ja, bale. Vale. A ber, beste bigarrena, aukeratu etena, bueno, nahi zai, baino asko gustatzen zaiten telesail bat da, eta iruditzen zait baita zerrendan egon barko lukela, estilo honetan abokatun eta historiatako telesaileten iruditzen zaitelako perspektiba berri bat, abokatun telesail baten gidoia garrantzia handia dauke, ez, argudio horiek eta hori danak. Olai, ez zaio. La Casa de Papel. Wow. Bai, Baina da ezinbesteko honenak, ez txarrenak, ez. A ver. Bai. Ez hau ez nago. Ja, urduren ez jartzen. Ez. Gaina, La Casa de Papel... Markatu, ez da guztua. Osa, bukatzea bera argudioak eta... Ez, hau borroka bat da, esan nahi dut. A ber, zuri gauza bera egingo dizugu. Zuei pentsatu saiesten dugula karnabaletan disfrazak, zan nahi dut. Hori da, bai, mesedez. Hortik hasita. A ber, Zergatik La Casa de Papel? jo, dalako Espainian indako serietatik lehenengoa ikusi nuna osoik. Hombre, argudio importantea da, Osea, niretzako argudio garrantzitsua da, ze ezakit, lehenengo eta bigarren temporadak Bueno, itxoin oso barkatu, oso ondo crossover daude. jaialdira datoz Iruditzen zait, La sí. Casa de Papeleko ekoizleak? Ez.
Diot barkatu, diot behar bada. Osea, ari gara Itziar ez Ituño aukera igual oso gertu ibiliko da geratzen da. Itziar Ituño, baina, bueno, Itziar Bueno, Ituño. baina, vale. Zintzoak izatea gustatzen zaio, osea, Vale. ez zaio importako. Ni banekin honek polemika sortu hartzula, ze nire lagunekin baita ere komentatu nun, eta nire lagun batzui ondo irutzitzaien ekartzea zerrenda hontan, eta beste batzui ez. Zeno, bueno, eramango dut, eta, Vale. hau da nire linea gorrietako bat. Ez? Bai? Osea, linea gorri horietatik zabaltara geratzen bota da. dezakegu. Bai, bota Esan dezakegu, duzu, dagoeneko onartu duzu ez dugula sartu. Bai, ja, banekin, bai, esan nun. Ez? Da, Kassel. Osea, laugarren Lau. lau. Kassel. Ai, laugarrena hori da. Breaking Bad, Suits... La Casa de Papel eta La Kassel. Casa de A ber, esan dizuet, nik bidatu dut gaur goitzen zerrenda, eta sartu dut pixka deben danet zonik. Osea, Kassel ikusi, eta gaina, Kassel ikusi honetatik inorrek ez dit esan inoiz, kriston txarra da, Lo que edo... se avecina jende guztiak ezautzen du, Bai, nik ez. Kontuz la casa Bueno, de aquí zer no hay gertatu quien da? viva. Bueno, Baina zer gertatu da? Manolo Nik ez Benito. horrekin. Ikusita. Orain de repente mundu guztia barruan dago. Bai. Bai. Eta gazteek Bai. ikusten dute asko, Ez Nik dut uste ulertzen. plataforma digitaletan sartu dituztenetik, hor daudela. Uf. Bueno, Manolo y Benito, mundu guztiak ezautzen du. Nik ez diku ezagutzen horiek. Vale, ba... Manos a la obra, ez? Manos a la obra. Avatar be munduanak ezagutzen. Avatar, Eta... Kontuz, Avatarren fanik dago hemen? Esan dizuet publiko inteligente daukagula gaur. Kastolatik ateratzen nintzela eta txaldero Kassel zeola. Eta orduan, hori, Bada. Bai, bada. bai, bada. argudio bat iruditzen Vale. zain nahi bintzat. Eta bere funtzioa betetzen duen serie bat da. Eta nik Hori uste dut... niretzat munduaren akabera horretan, osea, dena desagertzen bada garrantzitsua. Argudio bezala balio dit. Telesailak behar bada, ez? Baina argudioak balio dit. Hori da. Bere Ondo funtzioa sentiarazten betetzen du. zaituen zerbait. Hori da. Bai. Ez? Bai, Nik eta baukata. entretenigarria da. Eta nik uste dut, bost telesail hauetako, osea, zerrenda hortan, telesail polizia konbatek edo, egon behar duela. Bai. Vale. Polizia. Eta bosgarrena zein da? Eta bosgarrena, bueno, honekin ja, hau baita kanpo geratuike. Da, Baina, Ezin du izan, La Casa de Papel, baina okerrago, oza, ezinezkoa da. Bueno. Ezinezkoa da. edo, bai. Eider? a ber, ekarriet Pretty Little Liars. Ah, ja. Bai, ez Bueno. da, ulertzen ez. Baina baita iruditzen zait, zuzenduta daun adin taldeako edo, bere funtzioa betetzen dora. Ni gogoratzen naiz, nire ezpakin ikusten nun lehenengo telesai ez dela, ez? Igual berriz alde emozionalea joet. Baina pertsonaiak ondo garatuta daudela iruditzen zait, eta batez ere lehenengo temporadatan, bazeukatela zentzu bat, ez? Vale. Orduan pixkat horregatik ekarri eta Vale. Baina, bala, guain, Bueno, hor dugu Eiderren zerrena. nik esan behar dut, lehenengo izatea baita desabantaia bat dela, Bai, hoi aitortzen Bai, dizut, bai, bai, bai. Vale. Oi, eta Jesus, Ibaik aukeratu du, Ja, Ibai Bai, esan dut, egia da. venga, Aider hasiko da. Bale, bale. Gaizka dago, atzamarra Ez, seinalatzen. baina beti. Lasai, badakizu. Gaizka. Bueno, gozen telesaietaz hitz egitea. Ez. Ibairi emango jo ekaina gehiago. A ber, A ber, ordenik gabe. Osa, ipatuko ditut bostak, baina ez da bosten artean ez. Hombre, a ber, azteko. Hemen ez du balio... bertzio bikoiztua, barkatu, gaizka gatera dut kaja bat, perdidos. Igual ez Ez, dakizu, ez. baina DVD-tan jatorrizko hizkuntzan aukera jartzeko badago. Gaztegia delako behar Bakizu bada. zeran DVD bat, esplikatuko dizut. VHS-ek ezagutatu. Hau, da, azteko, aldarrikapen bat egite aldea, formatu fisikoaren aldarrikapen bat. Gaizka, Ez, tio. ez. Hasieratik horrela ja. Aida, botoa erosten, osea... Venga, bale. Itxon, kartoia urdin xamarra. Alako, nik aukeratu ditutan bosten oso fana naizela, eta horren adierazle da, bosten bilduma osoa daukadala etxean. Hau da, ez da aste honetarako prestatueten zerrenda bat, osea, berez ja, ni nator, fan etiketa horrekin aspalditik. Bueno, Lost, osea, zer esan Losti buruz. Nire iruditzen zait, Lostek, 2004an esainatu zen, eta nik uste Lostek aldatu zuela telesailak kontsumitzeko modua betirako. Osea, Lost izan zen, gustatu ala ez, enaiz hasiko hemen aipatzen amaiera, bakit amaiera askori etzaila gustatu, neri bai, neri asko gustatu zitzaidan, baina hortan enaiz hartuko. Iruditzen zait, Lostek aldatu zuela telesailak kontsumitzeko modua betiko, izan zela internet bidez kontsumitu genuen lehenengo telesaila. Gerora ulertu ditugun edo kontsumitu ditugun telesail guztiak edo gehienak, hainez kontsumitzeko moduari dagokionez, Iruditzen zait, Lostek hasi zuela hori guztia. Honen aurretik noski daude Soprano, Twin Peaks, Expediente X, osea, telesail oso garrantzitsuak. Baina Lostek den aldatu zuen, eta Lost da nire bizitzako telesaila. Lostek... Baina, oi ba, osea... Nik adibidez, ia telesail guztik esango nuke internet bidez ikusi dutela. Osea, txikitan, mitiko ETV-ko Martin eta horiek ez, baina ez du aipatu. Zen ni banoa hemendik. Osea, ni tertulia gutzingo dut. Benetan diot, Osea, Lost ez bada sartzen, eta hau, mira, kamara gehiago ezin dia egon hemen.
Osa, ni banoa hemendik. Vale? Orduan, Vale. Lost da niretzako marra gorria, baina oso gorria. Vale. Osea, oso gorria. Orduan, lehenengo aukeratua Lost, perdidos. Osea, Vale. zalantzari gabe. Eta uste hemen badauzkadala Venga, babesa aukiko etela. Bigarrena. Bai, bestela zara iritsiko. Better Zer da? Call Saul. Banekin. Bueno, hemen arrazoi bikoitza dago. Lehenik eta behin, Olaiak eta Eiderrek jarri da Breaking Bad eta Better Call Saulen artean nengoen, nire asmoa zen Breaking Bad unibertsoa sartzea, baina hori trampa zen. Zer, Breaking Bad Bueno, hau ezarri genuelako. Ezin ziren bosteko zerrenda batean biak sartu. mundu bereko bi ekarri. Bai, Orduan, orduan, bata bueno. edo bestea. Better Call Saul zergatik Breaking Baden aurretik, nahiz eta Breaking Bad iruditzen zaiten ikaragarria maixula bat, osea, hortan Eider ez dizut bainari jarriko. Badak puntu bat iruditzen zaidala, bueno, hobea Better Call Saul. Badakit zer esango duzu. Breaking Bad 9,5 iruditzen zait, hau 10-eko. 10-eko iruditzen zait, ze Breaking Badek badauka gauza bat, honetan askoz gehiago landu dutena. Eta da, Kim emakumezko Wexler, tío. pertsonaia indartsu eta mamitsu eta importante bat etzeukan Breaking Badek. Hor zegoen Skyler oso kritikatua izan zena eta bazeuden, baina Kim Wexler, osea, hemengo Kim Wexler iruditzen zait azken urteotan egin den Osea, Kim Wexler iruditzen zaizu, bai, Kim Wexler izugarria da, dena, utuko du, baina Heisenberg ez du ezagutuko. Bueno, Heisenbergen sorrera ezagutuko du. Ez du Bai, ezagutuko, ez du ezagutuko, eta... Better Call Kim. Bai, bai. Egingo nukenik telesaia. Oso ondo. Bueno, Baina ez da, Better Call. Vale, ez da bakarrik Kim Wexler, osea, iruditzen zait maixulan bat, osea, iruditzen zait dena planon erabilera, simbolismoa, osea, Vince Gilligan da Bai, hortan maixu ados, bat. hortan Orduan, ados. Better Call Saul bigarrena. Bueno, bestela enrollatuko naizela. Hirugarrena. A ber. Bai, ez da bai datzeko denborarik ez dugu izango. The Leftovers. The Leftovers. Mira, nik publikoan ikuste ditut aurpegi batzuk. Ja, parrea ni- gaina, hemen katxondo pixat ikusten dut. Bueno, Oso ondo, oso ondo. The Leftovers, iruditzen zait, lehenik eta behin, oso jende gutxik ikusi duen telesaila dela, hori azteko. Iruditzen zait, telesailak museoetan erakutsiko balira. The Leftoversek Separatzaileak ez ditugu hemen. The Leftoversek izan barko luke bere museo propioa. Osea, iruditzen zait, azteko Max Richterren soinu banda da, osea, hilak puntan jartzen dizkit. Gaur egun ez, osasun mentala eta gauza horiek ikaragarria, karrikunek gorpuztua. Orduan, bueno, The Leftovers, aitortzen dut zaila izango detela, hau, Vale. rankina saltzen, Venga. baina niri asko gustatzen zait The Leftovers eta hori aukeratu. Azken biak, bueno, Bai, eske bestela Sí, ja. ez duk eta biok ez dugu denborarik izango Bai. argudiatzeko. Ja, Ez sí. da, 6 bai, feet da, under, a 2 metros bajo tierra gazteleraz. Bueno, azteko, men gazte asko zaudetela, iruditzen zait, aipatu ditugun telesail gehienak nahiko berria direla, eta, bueno, hau da 2001-koa, osea, eta ez da ere oso klasikoa, baina iruditzen zait, osea, pixkat, telesail mota hauen aldarrikapena egin behar dela, pixkat klasikoagoak direnak ero, Nik laguna daukat ez 2001 jaiotako. jaiotakoak, Nire ez da. pentsa. Eider, zer urte? Ni laurete mezortzi. Osea, 3 urtekin, osea, ni telesaila gogatzen naiz noiz ikusi nun, eta zuk 3 urte zen Bai. euskan. Bai, beti dago gorra. Datu hau ematen duenean, beti dago gorra. Gexanek? Gizanek zer? Zenbat urte hoin? Bi. Bi. Beto. Atera kontuak. Baina ikusten dituzu ze argudioak, osea, horrek ze hor. Ez. Gexan da gaizkaren semea. Bai, hori da. 6 feet under, osea, aldatu zuen honek ere, batez ere narratiboki iruditzen zait, oso transgresorea ez dakit esan, baina, bueno, ehortze txeke bateko familia izatea protagonista, nola erabiltzen duen umore beltza, nola egiten duen umorea eta dramaren artean joko hori, hiletar edo eriotzarekin. Amaiera, telesailaren amaiera, inbeste kritikatzen dien amaierak, nik uste dut, telesail honek duela, telesailen aurreko Vale, guztiekin venga, batera sartuko nukela. Eta azkena, aipatu dizuet, iruditzen zait, bai ala bai, humorezko telesail bat egon behar duela, The Office. Amerikarra. Amerikarra, bai. Naiz eta Ricky Gervaisena ere asko gustatzen zaidat, originala, Ingalaterrakoa, baina The Office izan da, bueno, nik uste dut, bizitzan ikusiten humorezko telesailik onena, hor kanpo utzi ditut, Soprano, The Wire, Succession eta asko, hain zuzen humorezko telesail bat sartzeagatik. Zer zait, bost telesailen artean humorezko bat sartu behar degula. Ezin dugu euki un mundu distopiko bat bost telesailekin humorerik euki gabe. Orduan, okerrez banaiz, bueno, La Casa de Papel ba komedia involuntario bat, baina humorezko telesaila, nik uste orain arte bakarra denez, Vale? baina ez da bakarra izango, ze olaia ezagutzen dut, eta bakit egongo dela besteren bat, The Office sartu behar da. Vale. Ya está. No, ja. Bai. Bueno, neupe eraberian ez dut ordena baten jarriko nire bosteko zerrendia, eta damutzen atzo ez idatzi izana txuleta bat, neupe ondo argudiatzeko nire seriziak. Baina, bueno, jakingo zue, eta ezagunenetik ezagunaz, Simpson darrak. Nik hori boikot moduan hartuko, eta?
Bai, Baina baina bueno, Simpsondarrak galtzaiek ere beraien Inork- jokatu behar dituzte. momentuz, oraia zure ez dut zentzun, baina inork ez dugu animaziorik aipatu, ala bai, ez. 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 Animaziozko telesaiak ez da aipatu eta horrepe telesaia dira. Simpsondarrak aipatugot, Simpsondarra dela, estatu batutako animazioen aintzindari izan dana, horren ostean etorri ziren Padre de Familia eta Amerikan dat, eta beste telesai batzuk, eta igual aurrez gatuko nintzen izatera Rick and Morty bezala existituko, leheno Simpsondarrak egukioen arrakazti espazan existitu. Simpsondarrak da dana, Simpsondarrak da bideko animazioa, da humoria, da emozioa, da komediza, da drama batzutan, baina Simpsondarrak beste balio erantzi bat dauko bai. Da popkulturia informatzen dagoela azako, pila bat. Nik daugaten popkulturien ezagutza danak, sarri dira Simpsondarretik jaso desenak. Bueno, bai, pasako entzulek soberan badakite, baina behar bada, hemen daudenek ez dakite, badaki ze kapitulo den, ze denboraldi, zer gertatzen den. Orduan, esan edo, Simpsondarrak bada Ibai, ez? Baina gehiegitan entzun dugu. Katekisizen ibili nintzen, ne? Katekisizen baino ezagutza gehiago jaso neban, katolizismo da protestantien inguruan, Adan eta Eva, Moises, eta horrek. Kultura klasikoa ikasi neban batxierguan, baina Simpsondaren gatik jaso neban Homeron Iliada eta Odisea eta guzti horren inguruko mito guzti horrek, estatu batutako mitologiza, zesan gontzepe bai, erreferentzi kulturalak, erreferentzi sinematografikoak, zenbat, intruetan gaizka. Intruetan zenbat erreferentzi sinematografikoa. Ez dira existitzen. Hor dauz. Referentzia horiek. Bueno, baina entziklopedia bat. Kontserbatzeko modu bat. Ah, bueno, bai. Gero hongo dira ikertzaileak eta Aitortuko kulturaliak. dut, Simpsonen aurka asko ez dutela Ez, borrokatuko. nik ere ez. Ados, Asko ez dut borrokatuko. ados. Venga, segi. Simpsondarrak. Gero Odola nahi dut. besta da ipatzekia kate hori, baina Game of Thrones sartu inbirda bai edo bai. Game of Thrones da fantasia, pertsona arruntak eta frikizen artean lausotu eban serize bat badago da Game of Thrones. Lehenengoan, Lord of the Rings ikusten daben jente friki hori eta ni, pizka distantziak mantenduko ez jende horreaz, baina Game of Thronesek nik uste dut lausotu ibazala horren mugak, fantasian eta pertsona arruntak esango horren inguruko muga hori lausotu iban. Game of Thronesen dauko dana, dauko fantasi bat nigurtuta, ez da Harry Potter. Zan nahi, ez da. Zu barkatu, Zorionez, Ez, zorionez. zorionez, Aizue, zorionez. ez da pelikulen mundua, baina Harry Potterrekin esartu. Ez da Harry Potter. Gero, Baina, a ber, Game of Thronesek dauko dramea, dauko politikia, dauko gerrak, dauko epizismoa. Lehenengo erdizan, aitortu ditzuet, bai, etxe guztietako jagunak eta dana da gizonezkoa, baina erditik aurrera dana emakumeak dira etxien ordezkaritzape, bai, baina orduan nola dago, bukatzen dute. Barkatu? Nola bukatzen dute. Nola bukatzen dau, bai, egiz da hori bai. Alan da be, 10 denboraldi, bikain, zinematografikoa ditala. Era dena biribila. Nik eroste dut. Ziot aitortu, Osa, ez mundu dut batean hartu. on bost telesail bakarri dauden, jendea ongo litzateke, nik uste gerrateak sortuko liratekela telesail hau ikusi ostea. Bukaeragatik diote, osa, azken txampagatik batez ere. Bai, Iruditzen zait. horre, bai, igual izan hemen pizkatze ditzea. Bezalde batetik, umiakin pentsa behar dugu, inoarek pentsa umiakin. Favores. Es que- ¿Alguien ha pensado en los niños? Gaiza, favores. Zein da zuke gerrezun telesaietatik, Baina, pegi, esan diot, adin tartia. 14 urtetik gora, 16 urtetik gora. bueno, The Office. Baina izu kalean egongo Bost- dira jolasten. Ez barkatu, Lost ikusi ezakete... Beloz. Los. Osa, nik esanen datorren urtean Lost jarriko. Bai zera? Ez. Tamara, nuntzaude? Gizarte segurantzak entzun da gore. Ez, baina ber, Osa, bota, seguridade bota. sozialak entzun da. Baina aurra zea din. Bueno, bota. Venga, Avatar. venga, ba. Avatar. Azken aire maixua. Avatar azken aire maixua. The Last Airbender. Baina, benetan naizea? Benetan abel? Mira, ze haitzik hainbeste... Hombre, benetan Mira, abela. mira, hau da argudiorik handiena, mira. Parreak, osea, Inoik ikuseo The Last Airbender? Ibai, ikusi Nik ez ez ondo dut ikusi izenburua. baino. Uste Baina dut. zergatik ekarri duzu Historiako Avatar? ezinbesteko bost telesailak. Esan animaziozko telesail bat hori baino hobia dana. Simpson. Bai, baina hori da, beste genera. Avatar azken aire maixua, iruden moraldi eta iruden moraldea biribilak. Animazio fluidua, animazio sukulentua, biden egindako animazioa neuri guztatzen erakoa, umiari bidatutakoa. Umiari, balizo oso importante. Duzu. Hiru aipatutaz? Eta luze egiten ari zaizu. Bai. Nahi duzu begiratzea? Ba, Ja begiratu dezaket, ez? Ez, bukaerak honenean itxi sitcomak. Sitcomak sartu bidea. Komediza aipatu zu, sitcom batzuk sartu bidea. Daukau Friends, baina ez. Daukau Akioes Marioso 70, Barkatu, baina zer? ez. Friends, ez? Ez. Zergatik. Altzen izan aukera Gero bat. aipatuko du laiak. Ni Friendsen oso zale, baina How I Met Your Mother pentsan eban.
zer hobeto How I Met Your Mother baino. Telesail honei buruz hitz egitera gatoz. Bai, eta gero pentsanean, bueno, Martin telesaila. Aidarek aipatu da baziren, spoilerren dau. Martin telesaila. Horto baten argudio, bi argudio katez. Euskaraz dela. Jose Ramon Soroiz eta Aitziber Garmendia. Horrein kontraia zer esan bizuan, ha? Eneko sagardoi eta Nik hor nagore babestuko izut. Vale. Osea, niretzako Martin garrantzitsu izan zen. Hombre, claro, bai. Eta azken ez tegizen, da? Enez batzu. Ostia, giza da, claro. Bestalde, Usten duzu, zer ize, irabazteko A ber, prest. hiru denboraldik, nire ikaruten adibidea bentzat, eta denboraldi, osea, kapitulu bakoitzak dauko pertsoni diferenteak, argudio diferenteak, ez dago ari narratibo bakar bat. Daoz, historio pioa diferente, kapitulu bakoitzan historio ezberdin bat. Aipatzen dagoena da, Black Mirror. Ez, da, Love, Death and Robots. Dala, beste animazioezko telesail bat, daukazu Love, Death and Robots daukazu bideen egindako animazioak. Love, Death and Robots daukazu bideen egindako animazioak, baina rotoskopizaz. Love, Death and Robots daukazu bide eta irude animazioak. Love, Death and Robots daukazu irude animazioak. Animazio Daukazu asko realistia. Galduna. Daukazu bai, hiperrealistia, argudioa. daukazu arte zuzendaritza, argazki zuzendaritza diferentia, anitza, daukazu zientza fikzioa, dramia, romantizismoa, daukazu bai, zientza fikzioa, hau, fantasia bai. Love, Death and Robots da, dana. Dana. Eta gauza bat, eta gehiago. izena bizen bat esangot. David Fincher da otartian. Ba, baina ez da, hoi trampa da. Claro, Ez. izatea zu, eta nik zuzenean, ez. Claro, David, Love, Death and Bueno, Robots, bueno. David Fincher. Bueno. Eta horre dira nire bost. Baina Zodiak ez zaizu gustatzen. Baina Love, Death and Robots, bai. Bueno, Danak etxen da Zerbitzu bezakatzen. publikoa ez. zu ekarri. Ez. Euskal Ekoizpenik. Vale. Hombre, a ber, esan nahi dut. Zeusa ikarriko zen, ondarragoak. Hombre, Baina ez duzu ekarri. ez. Baina Martin telesail. Bueno, Vale, venga. jarraitu. Nere bostak. Bueno, lehenengoa Breaking Bad da. Bai, txanda pasa. Noski, Bai, Breaking Breaking Bad Badean da, bar da, historiako nik uste, telesailik bai. onena. Better Call Saul, bai, oso ondo dago, bai, baina ez da Heisenberg hasiera eta bukaera arte ikusten, bere garapena ez duzu ikusten, Bryan Cranston ez duzu kapitulo bakoitzen ikusten, munduak ezin du hori galdu. Ez, Bryan Cranston, ez da Aaron Paul... Ez que Bryan Cranstonen laguna da, eta orduan, pues... Bai. Baina, egia da, orain, benetan esaten dut, estetikarekin, Vince Gilliganen estetikarekin, superados nago zurekin, eta batzuetan iruditzen zait Better Call Saulen estetika hori oraindik hobetua dagoela, noski gero egintzelako, baina niretzat Better Call Saul ezin da inoiz pasa, Bryan Cranstonen aktuazio hori munduak ez lukelako ikusiko. Naiz hasiko Breaking Baden aurka, osea, inondik inora ere. Ze 0,5 Momentu batean, diferentzia dago. bazirudie, Baina, bueno, hortaz ari gero, ginela. mai gaineratzen ditugunen izen buru guztia, Bale, ba. ikusiko dugu. Bigarrena, Six Feet Under, hor gaizkarekin ados, iruditzen zait maixulan bat, iruditzen zait egia dela, gaur egun jende asko, igual gure belaunaldia, pixkat, 84 garagu, baina gure belaunaldia igual izan zela azkenetakoa pixkat gerturatu zela telesail horretara, gu baino 10 urte gazteagoak Ez du direnek ez inork dute ikusi. inork ez du Eta oso ondo zartu den Bai, telesaila da, gainera, bueno, dena du umore beltza, baina drama, baina maitasuna, familiaren garra, bueno, ez dakit, nire Bai, iruditzen zait, pertsonaiak eta genero Eta egia da, ikuspegitik ere, azkeneko abestia gainera zia da. Bai. Zia izan aurretik. Ziak pelukarik ez zuenean eramaten. Ez que jende asko ezagutzen du gainera, besti hori, eta asko ezakitea azaldutzela lehenago Bai, Six bai, Feet Under. azkenekoan bai, Six Feet Under bai. Bueno. A ber, orain, esango dute A ber, hauek kanpoan geratuko direla. Publikoari begira jarri da. Bai, eta entzulei, bai pasako A entzuleak ber. hor egongo direlako, baina Sex and the City. Baina ikusten ez dute esaten dula pixkatola, hola, atzaka mugitzen bezala, ez? Osea, nek dut bai, Bueno, esango dagoeneko dut, baina- ikusten dut publikoan jendeak ez esaten dira. Barreak entzun Bueno, ditut. ulertzen dut. Barre, baino- Ulertzen dut, baina ez. Zuek esan duzu, zuen bizitzako telesaila eta ni, eta telesail hori ni naiz, zertatu, ezer, uste dute emakumeentzat izan zela inflexio puntu argi bat gure sexualitateari buruz hitz egiten zen, bai, pijerio asko dago, bai, kosmopolitanak edaten dituzte, baina uste dut telesail horretan hitz egiten direla benetan guri asko inporta zaizkigun gauzak, eta gizonek ikusi beharko lituzketenak horrela mundua ere pixkatu beto jongo litzateke. Eta bide batez, uste dut badela ondo sentiarazten zaituen telesail bat. Bai. Pixkat, 20 minutu, jarri, tal, eta, bira, apokalipsi horretan ere,
harremanak hasi eta bukatuko dira, eta telesaio horretara joaten zara pixkat zaudenean oso pozik, baina zaudenean ere pixkat kakan. Ikusten duzu telesaio hori eta esatezu, abiso, harreman bat etzazu inoiz postit bidez utzi. Vale. Hori ez da egiten. Ez, guk egitetek eta ez da bizo egiten. WhatsAppera biltzen du. Ez WhatsApp ez. Aurpegira. Gauzak aurpegira esaten dira. Bueno, listo, bez? Ikusten duzu ikasketak. Zer ditu Sex and the City. Badakit ez dira zuela erosiko, baina iruditzen Bueno, zait. nik igual bai. Ez que, nire bai komentzetu nahi. Ez que nire iruditzen zait, bai dara Baina, bera, telesail bera, bat gero ondorengo beste Igual los- telesail Baina, bat bera, galdera bat. bidea irekiztuna. Osea, ikusi ez degun edo duten Bai. telesail bat... Ikusi duzu? Zer, bai. Sex and the City ikusi duzu? Bai. Pelikulak ez dut ikusi, Ez pelikulak ez ikusi. Zan erosi daiteke ikusi ez den zerbait? Galdetzen dut, Bai, Bueno, nik, komunikatzaile hona da nenean, Bale, ez galdetzen dut. nik komentzetu Bueno, nahi. baina nik ibai Vale, gauzak nik erosi lo dezaket ez dut ikusi ikusi. gabe. Bai, ez galdera bada, Bai. ez nago zaten bai alde Bueno, edo kontra nago. gero Friends. Friends da, tertulian zuten duten guztiek, badakite ere, niretzat uste dut mundu guztiari momenturen batean ondo sentiarazi duen pelikula bat dela. Egia da, pixka gaizki sartu dela. Bai, gaizki sartu da. Bai, Bai. egia da gaizki sartu. Gaizki sartu da. Nik duela gutxi berriro hasi eta bukatu nuen, egia da gaizki sartu dela. Baina, Rosen hortzak zuritzen dituen kapituloa, Rosen claro. gaitaren kapituloa. Hemen izan pilatzen konplizidadea. Ez zuekin ere. Esan nahi vale, dut. Jo, eske Monika eta Rosen, bueno, eske horrek Hombre, a beti Bai. irriparra ateratzen dizu. Sex and the City edo Friendsen artean. Ja, zuek Friends. Friendsek Ja, erosi ba, dut, nik baina nik erosteagatik... gogorrago defendatuko du Sex and the City, baina ulertzen dut, Ulertzen dut. Bueno, eta azkenekoa Mad Men da. Zalantza pila bat izan nituen, eta Succession sartu nahi nuen, baina ez da bukatu, orduan beldurra dut, ez dut uste gertatuko denik, baina ea Successionekin Lost bat edo Game of Thrones bat gertatuko den. Osa, gauza belera izango balira bezala, esaten nahi izan. Zer bai? Bukaera Game of Thrones decepcionante bat edo bat. Lost bat. Osa, jartzen dut zaku berean. Bukaera decepcionante Nola bat. bukaera. Bukaera txarrak. Vale. Vale, segi. Horregatik ez dut sartu Succession, naiz iruditzen zaidan dela bikaina eta bai. Baina Mad Men, jo, ez da nahiko aldarrikatu telesaile hau. Ez. Eta, jo, iruditzen zait, estetikaki da oso gustagarria, publizidadearen munduan nola kontatzen den, New York garai hartan nola ikusten den, bueno, iruditzen zait Eta gora Elizabeth Moss. oso, bai, Elizabeth Moss horra zizen, Joanna Hendricks ere, osea, ez dakit, interpretazioak eta hor iruditzen zait bai, emakume indartsuak ikusten zirela telesaio horretan, naiz eta mundu guztiak Don Draperri buruz hitz egiten zuen. Baina iruditzen zait, Mad Men aldarrikatu behar dela. Egia da, ez dudala odola isuriko Mad Menengatik. Beste batzuengatik borrokatzera nator, baina ekarri nahi nuen, ze bai iruditzen zitzaidan ziurrenik inorketzuela Mad Men ekarriko. Vale, ados. Listo, Vale, vale. hogei daukauz, hogei hautagai. Esango dut, entzuleen artean bada, bai ala baizuek uste duzue sartu beharko litzateken baten bat? Oso ondo, super ondo gindu aukerak, eta? Zutu ez esan nahi? Esan ditugunaz gain. Bai, behar bada bazegoen baten Eta bat. esan ditugunen artean, kendu behar den zerbait? Dena konforme. Ze ondo, osea, gure esku Bai, ez dagoena. esaten dute hortik, Zer esaten dute? Bai, baina ez dute. Oain ez dute nahi. Vale. Venga, ba, orduan, Bueno, nahi bazu, nik esan dut, zer nagon prest Venga, erosteko, esan, vale. erosteko, eta zer saltzeko. errondazkarra. Vale, prest nago erosteko Mad Men, Breaking Bad eta Simpson, eta prest nago saltzeko, asko kostata, Vale, Eta The Leftoversekin, osa, margena izan dezaket. bai, Margena, osa, nelburu da esaltzea, Vale. Baina, bueno, negoziatu dezaket hori. vale. Eider, zure karta? Bestak erituzk erosiko, Ni prest nago erosteko Sex and the City, eta gero Martin baita ere, pues, euskarazko ekoiztun bat sartu beharko eurako, eta bakarra ekarri duguna. Osea, eta... Saltzeko, Saltzeko? zure zerrendatik zer utziko zenuke kanpoan? Kanpoan utziko nuke, Pretty Little Liars, eta... La Casa de Papel. Ez, bueno, bai, ikusita ze babes euki behar duen, venga, La Casa de Papel. La Casa de Papel, vale. Ibai? Nik erosiko neuke, Sex and the City. Erosiko neuke, nahiz ez baten ikusitxa, baina zure argudioak bastante konbenzu nabe, da iruditzen dut humorezko telesail bat egon behar dela, sitcom bat egon behar dela, da igual Friends baino eguki jau iruditzen ez Sex and the City, nahiz da Friendsen ordu oso gana pasatu esan.
Martin saltzeko gai banaz, baina, euskal ordezkaritza datu egon birta, orduan zalantzan geratzen az. Ez nago ados. Eta... Honena baldin bada, bai, osa esan egin... Saltzen nahi da, Ah, barkatu. Eta azken aire maiz fazaldeko nuke, igual. Bai. Bai. Vale. Barkatu. Gero gure marra gorriak, bale? Urrengo erronda marra gorriak. Ni saltzeko prest Friends, igual? Bai. Joe, nuen espero hori. Zuk Friends saltzea. Bueno, baina Sex and the City garrantzitsuagoa delako niretzat. Baina, bueno. Jazta, saltzeko Gaizan begiradia. prest Friends. Eta zein eroste oso. Erosten dut Breaking Bad, seguro? Simpson darrak. Vale. Osa, iruditzen, nien naiz Simpson darren zalea, baina bai admititzen dut mundu guztiak, bueno, gehienek disfrutatzen duten zerbait dela, eta, bueno, munduaren akabera baldin bada, lehen esan dagoa izan daiteke entziklopediantzeko bat, ez? Horre referentziak ikusiko dituzte eta arkeologo batek edo historialari batek esango du. Nola guazen hau? Gizartea berregituratzeko. Bai, uste dut hori erosteko prest, eta ja gaizka... Ez, nerekin kointzitzen ez duzun, ez dut erosiko. Bueno, argi dago, osa, nik uste, osa, ze telesaia errepikatu dira. Errepikatu da Breaking Bad, errepikatu da... Bueno, lehenengo adostu behar dugu, zuk uste Breaking Bad unibersoa sartzeko prest? Hombre, hori, a ver... Hori ez... Ibai, nik uste ez daukezela... Bale. Zer bakarrik hemen orduan bai, sartu beharko da. Orduan. Breaking Bad, ui! Bez, Bai, Better Call Saul, ni ez na... oza, ezin da izan. Zergatik? Ni nazalako alde kronologiko historizan lehenago sortu izena. Bera da jatorreza, Breaking Bad da jatorreza. Baina kronologiko historia horrazten da. Zuk pentsatu, Bai, egia da. bai, baina publikazioen datak ez dira horrak. Zuk pentsatu, zerbitzaietanak erortzen dira eta fizikoan lortze oso, Breaking Bad horitzea, salbatzea. Agian, Better Call Saul sortu alda, beste era baten igual, Breaking Badetik. Ez. Gaizka, benetan, Better Call Saul Breaking Baden A ver, aurretik? diferentzia dia... Ez, aukeratu behar da, Minimoa. ez ditugu biak Claro, sartuko. baina, kasu honetan, zaudet, ezin dut zer egin, ez? Osa, nola... Baina ulertzen duzu, ez? Gehiengoa. A ver, ni naiz, osa, Breaking Baden superfana, osa, erotzen nau. Ez dirudi. Baina eske Better Call Saul iruditzen zait amarrekoa, eta bukaera hori zuri beltzean, Kim eta Saul Goodman, eske iruditzen zait hilak puntuan jartzeko modukoa. Osa, iruditzen zait amarrekoa telesaia. Eta Breaking Bad ere... Demoraldi guztietan Saul Goodman ikusiko duzu, eta ez Heisenberg. Azaltzen da pixka bat, hemen Heisenberg. Bueno, de Walter Eta White. Jesse Pinkman ere azaltzen da pixka bat. Ja, baina... Venga, Breaking Bad barrura, vale. Venga, erosten Venga, du, Breaking Bad, venga, venga. Ja, Breaking Bad. Vale. Venga, bigarrena. Zer? Zein? Nik uste Sex and the City... Bueno, irugara baten kontra. Komedia pizka sartu bidu. The Office. Zuzek komedia... The Office, bai. Ostra, Ja, niri claro. asko gustatzen zait. Bai, niri Bai. asko Asko gustatzen gustatzen zaio Olaiari. Asko gustatzen Eta ikusten zait. nun konfinamenduan, oso ondo etorri zitzaizun The Bai, Office. bai, egia da. Ja. Baina ez nuke berriro ikusiko. Joe. Da Sex Michael and the City, Scott, bai. Dwight, Bai. Pim, Pam, Bai, ez nuke hasi eta bukatu dena ikusiko. YouTubeen sartuko nituzke zatitxoak. Osa, barra egiteko, humora ez egia. Egitan. Bai. Zerrekin den ez du barre benetan gehiago? The Officeekin edo Sex and the Ez, Cityrekin? Sex and the City. Barre? Bai? Bai. Osa, ondo sentiarazten Ez, nau. ez, Ez, barre. barre ez. Ja, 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 ja. Baina ondo sentiarazten nau. Badantzan jarretan igual The Officeen alde, Denporia aurrera doia, baina igual... Baina dokumental faltsuaren... Bueno, venga, guazen urrengo Txanda pasa, da. vale. Bai ala bai, ez. 6 Feet Under. Six Feet Under. Sartu behar da. ez diot. Nire nazuei konbentzetu eta ez dut ikusi. Nik ez dut ikusi, eta ez da ez... Telesail zarruno bat, zan hori, ez da? Ez da zarrunoa, ez da 2000 bat zarrunoa. zarrunoa. 2000 bat zarrunoa da. Nire bizitza Osa, oso. 50 marka da, pelikula bat Hitchcock zer da orduan zuretzat. Joder. Historia da. Osa, Hori bizitza. Zer da? bez, horregatik sartu behar da. Nik- Osa, gazte nik hauei diot- hori burutu kentzeko. Osa, 2000 bateko telesail bat ikusi behar da. Osa, nola, ez? Nik diot Six Feet Under bai ala bai. Egia san. Momentuz baikarra sartu dugu, ez da? 8 minutu bai. Ni ez nuia... Simpsonsek nahi Nik konbentzitu. Simpson darrak uste dut Bai. sartu behar dela. Eta Fincherrena be bai, tio. Love the Bai, Thunder. bueno, ez. Hori, ja fuera. Hori Edo sartzen. igual errexau ingo dugu baztertzen.
Casa de papel. Casa de papel. Casa de papel fuera. Ezakizea Avatar. Castle. Bale, Avatar kanpora ados. Avatar. Avatar izan da broma bat. Osa, karri ez du pixka broma egiteko, ez? Ia gixanek zenbat urtea sartuko da ben teleseria ikusi. Martin Kanpora. Martin Kanpora, bai. Love, Death and Robot. O sea, Kanpora, es que- Kanpora, fuera. Benetan? Mira, guazen gauza Itxon, serioetan. mira, teleseria antologikoa da. Zer, Black Love? Mirror ere, eta Fargo ere, eta True Detective ere, eta ez ditu sartu. Ja, Fargo, pentsatzen nuen... Basartu. zenuela. Ja, True Detective sartu True nire Detective, genuan. Fargo, Black Mirror ditu dira kanpo. True Detective sartu nire genuan, Baina denak ezin. Baina True Detective zer lehenengo denboraldia. Bai, biarantik horrela ez. Fuera. Baina oso motzak. Nik ere defendatzen dut telesailak luzeak izan daitezela. Claro, Ze es que hori bost ere telesa- da. osea, bost geratuko dira bakarrik, eta orduan Ja. hiru Ja. denboraldi ere gutxi da. Bost denboraldi... Bale, hauz. Horun sartu kolpez, Lost eta 6 Feet Under. Sartu. Ez. Hombre, argudio berarekin balio dute biak. Bale, bai, hori bai. Simpson darrak, Bai, hori barrura. Nire- Bai, ustez baina bai. seguzek entzen dugun, Ojo. Bueno. Venga, ba, sartu Venga, momentu. momentu Simpson darrak eta... A ver, nola Bideo goaz? gauz momentu momentuz Simpson darrak. daukagu Breaking Bad eta Simpson darrak. Vale. Eta Vale. 6 Feet Under eta Lost, esan dugu. Ez dugu esan. Ez dugu esan. A ber, ni Six Feet Under bai. Baita ere. Claro, hauek kontra daude, baina ez dute ikusi. Baina A ez ver, ari gai es izan que- ondo defendatzen Ah. da. Claro, baina Adibidez, Six nik- Feet Under ni ere sartzen baldin badugu Simpson Sex and zalea the City ez baino. dugu sartuko, ez? Hori da. Sex and the City nik Ez, horregatik ez diot. ni balantzan jarriko neban, Sex and the The City Officeaz. Ah, bueno, bai, claro, Six Feet Underra ez dago zue Baina horre. zergatik 6 Feet Under edo Sex and the City? Zergatik ez 6 Feet Under edo The Office? A ber, gaudelako merkatu batean, eta orduan jakin nahi dut irabaziko Ni Sex botuan... and the City. 6 Feet Under. Bueno, a ber, bi bakarrik dauzkagu. Gese, aliatu niaz The Officeaz. The Office? A ber, Ah, txuen. Six Feet Zuen Under Sex dago and the kanpora. City esan duzu. Bai, baina, gau, balantzan Ja, ipintzen entzun, The vale. Officeaz. The Office aldatzen baldin badet 6 Feet Underren gatik, Sex and the City ez dezu sartzen? Ez. Vale, The Office orduan. Venga. Eta 6 Feet Under kanpo, baina Sex and the City kanpo. Baina ere. honek Six balio. Feet kanpo? Eta Sex and the City. Baina Sex and the Ez, City kanpo. ez. Hau, Dauko badakizue, Breaking Bad. ez Dauko dugula- Simpson ez darrak. dugula Six adostuko, Feet Under bai, eta Sex and the City. Office kanpora. Ez, bargatu. Ibai, ez dintzalako izan, Momentu lehen bai 6 ez Feet izan Under duzu. sartu, momentu. Enbait zaud, baina ez dut Six Feet balantzan Under, jarri. barrura. The Office. Six Feet Under. Barrura? Venga, 6 Feet... Hombre, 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 mira, Mira, zutik eta gainera hor jarri. keinua, Ez bagara kaserre... ados jartzen, publikoak dauko gu baino Hori izan da. gehiago, Baina zapotu ez dute gehiago. botoa eman nahi izan. Eskatu Esan diogu. bota dabe, entzun dugu eta bat... Bai. Oain, Vale, Vale. guaz, Breaking Bad, 6 Feet Under eta... Simpson. Simpson. Simpson, vale. Bi falta A dira. ver, Sex and Losten the meloi City. erikiko dugu, ez? A ver, Lost. Itxoin, utzi denbori aurrera joaten da loste mila utziko. Claro, bukarerako uzten badezu, ja igual ez dago tarte, ez dago Claro. denborik hor. Zeintzu Tota, dago, bai, ze beste Six. A dago. ber, dauzkagu Office, Office baita? Ez, Sex and the ez. City ez, zeintzuk daude hemen, pilpilean. Ah, No? The Leftovers ez dut ez da ipatzen, badakit, konstiente naiz hori kanpoan utzi ez dutela, ez dakatzere egin badakit, baina bueno. Office, Sex and the City, Mad Men, Lost. Castle baita. Bitu, nik ez du nahi... Bai, espera, Castle. Es que, Mira, hola, ja, Ez, Hore ez. poliziakoa. Ja, Ze- Ni bai. prest The Office saltzeko Mad Men sartzeagatik. Baina honek balio du. Hau negoziaketa bada, ez? A ber, egiz da, nik ez Osa, du... edo burrukatzen dugu edo negoziatzen dugu. Nik ez du Osea, nahi tertuliza bukatzea, eta gaizka badoia tertuliza bukatu ingo da. Ja. Claro, pasaran Vale. zen izan genuen. Vale. Hemendik urtengo gara, edo indartu eta harreman moduan, Vale. edo Vale. tertulia bukatuko Vale. da. Orduan Lost... Lost sartzen dugu, Venga, sartu ingo. Sex and the Sex City and the sartzen City baldin sartzen badugu. badu. Itxo, ez. Bai. Bi geratzen Osa, dira. Lost barruan baldin badago, incluso la casa de papel onartzen. Vale, ba ordu la casa de papel baita. Lost barruan. barruan, bai, Lost barruan. Los barruan. Baina zeren barruan. truke, la casa de Ez- papel en truke. Bai, bai. Ez, Sex and the City Love den truke. Love, ez. Death and Ez, Robots, ez, esa. Sex and the City behar Love, dira, Death baina and zuek zer Robots. proposatzen duzue. Fincher Nik horrezapenik ez gaizkak dago. izan dora, la casa de papel sartuko lukela. Sartuko nuke, bakarrik gogorarazteko behi, la casa de papel Sex and the sartu City, Sex and the City. Love, Death and Robots. Ez, Gaizka. ez, Sex and the Lost City. eta Love, Ez, Death and ez, Robots. Ez. Ez daukera hori. Bostak daukagu ja. Ez. Bai, bosta Bat daukagu. falta da, ez? Ez. O ez? Simpson, Breaking Bad, Simpson, Six Feet Under, Lost eta Sex and the City. Eta Six Feet Under kanpoan utzi dugu? Ez, Ez hori bada. da. Jo, eske daukat burua. Gezka, zerretzen ari zara, baina beretan gustatzen zaizu zerrenda hau. Arraxuri. Bai, Breaking Bad, Simpson, Six Feet Under, Lost, Sex and the City. bai, kenduta azkenekoa bai. Bai, Bostetik lau guztaren jatzuz. Bai. Bostetik bat guztaren jat, bai, Lau. bakarrik. Lau. Simpson darrak. Bueno, ez. Simpson darrak. Maybe. Ez, bai. Lau. Jo, ni superpozik nago. Bai, osea, ikusita Yes. zertzegon hemen, Bai. nire, Eta bueno, osatu dugu zerrenda. Baina zaitxek izan Baina- irri barre bateaz, hola ja. Oso Ja. pozik nagoelako. Ba, ni ez. Iruditzen zait egin dugula kriston zerrenda. Bai, bai.
Bai, Aldu kristona. errepikatu zerrendia. Aldu errepikatu Breaking Bad. Bai, hori ondo. Osa, historiako telesailik onena, hor dago. Zestia botatzeko, bai. Ikusi ez du egin, baina bueno, siesta botatu. Saiatu nahaz, baina. Lokartu da beti, baina... Six Feet Under, Bai. Horrek ibaietan, Bai. ez digo... Bai, ordezka pensatu baina gustatuko zaizue, Bai, benetan bai. gustatuko zaizue. Vale. Ibairi behar bada zain beste, zure gustatuko zaizu. Bai, Lost. Ikusi duzu? Ez dauket ikusita. Bai, eta... Eta zitzaizun gustatu? Bai. Luziak dira, tio. Nola luzea, hori ez argumentu bat. Ez, hori nire problema bada, baina. Baina adinen aurrera zoaz. Bai. Eta atentziorako gaitasun gehiago izango duzu. Bai, Benetan. pixkanaka hori. Etorkizunetik kontatzen dizudan zerbait da. Ados, Bai. ados. Eta Sex and the City. Ikusiko break. Ja. Kurioso da, zen Oi, bostu ondo. egitatik, hauek erosi dute Sex and the City. Zau gauz, 3 minitxo. 3 minutu. Ez, hemen utzeko dugu, ez? Bala, ados. Ez, zer esan nahi zenuen? Itxen, zea dintartetako zerrenda bat da. Nola zer dintar? Ah, bai, astu, ja, Avatar hasi nahi maizuak kendu dugu, eta Martin be bai. Alditarte, oza, Martin, Avatar... Love, Death and Robots, pentsatzen eban, konbentzetuko zuela. bueno, bai. Ze momentutan Mira, pentsatzen zenuen publikoa baiet? triste daude ez degulako sartu hori. Bai, guapo da. Guapo da, kapitulo bakoitza gauza diferente bada, anistasuna dauko... Osa, niri gustatzen zait mantra bezala zure Ja. entzutea. Osa, lasaitzen nau... Ez que hobea da nola argudioa defendatzen telesaia nuen. baino. Bai, Osa, baina honena Ibaien askotan gertatzen argudioa. da. Ez que ezio eta argudiatu... A ber, Ibai, ez du eskandalik, Ogetan. arren. Ja, nik uste nuen eskandal. Bai. Bai. Eta nik uste duzun Prison Nun Break berriz ekarriko eta- zenula. Ba, nahi izan pentsatuko zenula, baina nik emozioak Naruto alde batera eta Rick and itxiotez. Morty. Baina emozioak alde batera itxiotez. Da Rick and Morty ordezkatu Simpson dara getxek. Ja, nik pentsatzen uste nun duzu Ricky Morty Soprano ekarriko ekarriko zen. zen. Claro, Bai. Soprano kanpoan utziet, baina... Bai, vamos a me Ze utzi duzu kanpoan gaizka? Soprano, Succession, The Wire, Mad Men, baina bueno, sartu dugu, True Detective, Fargo, bueno, asko. Nik The Crown kanpoan utzi dut. The Crown, Twin Peaks, Expediente X... No, bai, The Crown sartu hartzen duzu? azerretono bat bere hautxean eta posik egon beharko litzake. Ja. Ez erdizka nago, pozik. Bostetik lau zure Olaia gustukoa da, dira. pozik. Ni superpozik nago. Bai, baina eske nik bostak nahi dituen. Bostetik zema dira zure gustukoak. Bost. 3, ez 3. Simpson darak bebai gustaren Lau. ditzu. Lau. Lau. Osa, gustatzen, bostak ikusiko nituzke, gustoren nago munduaren akaberan, agur esan behar diogu honi. Munduari. Munduari. Breaking Bad, Simpson, Six Feet Under, Lost, Sex and the City, hau da... Nahiko xelebra, zerrenda. Bueno, gure tertuliaren izaera nahiko argi Bai. ikusten da Bai. hemen. Bueno, datorren Bueno, aste azkenean jarraituko dugu. Bale, ados. Vale, Ez datorren ados. aste azkenean ez. Ah, ez? Bila Urrengo Begira. datorren astean ez dago Pasko programari. astea dator. Eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko Ni denoi, esker. Eskerrik inori, bez? Amen. Eskerrik asko, eskerrik asko. Osea, orain jaz gaude irratian, baina zer sartu nahi zenuten? Ole, bez? Zuek? Twin Peaks. Ere, oso ondo. Zuek Twin Peaks House of Cards. Zuek? House of Cards, bai. Zuek oso aktibo zeundeten ere. Zer sartu nahi zenuten? Fargo. Ja. Bez, ikusten? Hemen daun, Lostoz ondo. Ja. Ondo borrokatu duzu. Ja. perfil Ja, konkretu kurioso bateko. da, Ondo Bakarrik, borrokatu du, ia behartu gaitu sartzea. Hombre, Osea, ez, niri ondo iruditu zaiz, Sex and the City sartzea. Hori da. Osea, ez Sar- nuen ez errematen Sex and the City Claro, baina eske nik sartzeagatik. uste nun borrokatuko zenula zuk Friends, asako, Ez. asako. Ez. Neukan, abertze jarraitea neukan. Ez que ikusi ditut gero berriro biak, eta iruditzen zaitu beto sartu. Kontra argudizua dagoa suzidatzetxa. Ez, nik zurak neuzkan jarrita Simpson, Game of Thrones, Peaky Blinders, Rick and Morty, Prison Break eta Naruto. Hoien Eta nere? artean. Eta Bai, nik un a- Death Note nerea? ekarriko zenula. Sex Ja, and the City, anime Friends, alde Breaking batera Bad, itxiot, Succession, bestela- Six Feet Under eta Lost. Nik uste nun Lost aipatuko Ez, zenula. nik ez. Ez que Lost ez daukat berriro ikusteko gogorik. Bueno, orain bai, zen bost bakarrik daude. Ja. Bueno, zen dugu, ja, ez? Bai, ja jarraitu zako komenitzen.